Europa gerrarako prestatzen ari da. Europa gerrara eraman nahi gaitu, eta horretarako gerra ekonomia bat prestatzen ari da, ez? Ikusi dugu berriki nola Ursula von der Leyenek gobernatzen duen Europar Batasunak, sozialdemokraziarekin eta eskumuturarekin gobernatzen duen Europar Batasunak Rearm Europe izeneko programa bat aurkeztu duen. Eta programa horren mamia haitz simplea da. Azken finean, dirutza publiko ikaragarria bideratu nahi dute defentsara, segurtasunera eta armagintzara, eta hori kosteatzeko, hori finantzatzeko eskubide sozialetan eta politika publikoetan murriztu nahi dute. Azken finean, Europa ez delako solasten ari aberastasuna modu justu batean nola banatu, ez da ari solasten nola diseinatu transizio ekosozial justu bat, baizik eta kontrako norabidean doa. Hau da kapitalaren agenda, eta hau da kapitalak giza eskubidei erakusten dion errespetua. Horregatik guk gauza ezberdinak adierazi nahi ditugu gobernumendik. Alde batetik, beraleko sueten iraunkor bat eskatzen diogu Israeli. Eta bertzalde batetik, nazioarteko komunitateari eskatzen diogu, konponbide integral baterako mekanismoak ireki ditzan. Eta horretarako, Israelekin eta sionismoarekin dituen harreman politiko, kultural, sozial eta ekonomikoak bertan bera utzi behar dituzte. Eta azkeneko mezua helarazi nahi duguna. Paradigma berri bat behar dugu. Eta paradigma berri horrek bake kulturak eraiki behar dituz. Zertarako, gatazken konponbiderako elkarrizketa eta negoziazioa sustatzeko. Azken finean, elkartasunean, elkarbizitzan eta bakean oinarritutako mundu berri bat eraiki nahi dugulako. Zertarako, mundu horretan herri guztien eta pertsona guztien eskubideak errespetatuak izan dituzte.